Gabon deizuela guztioi ez txarangarik eta ez mozororik ez da erabaki erraza izan, baina bi emakume eraso dituzte Azpeitiako inauterietan eta ez dago ezer ospatzerik. Eta zer esango dizuegu, gaur, halaxe datorkigu, Asteartea eta 13. Eta Tolosan, zer esango dizuegu, kortatuk arrazoi? Pero que coño haces tú sin disfrazar, pero que coño haces tú sin disfrazar. Ere, aurreratu dizuegu, igande goizaldea jendez lepo, Tolosako alde zaharra, eta nola leike, harriduraz senideak oro har jende guztia, ondorioa ez da ez txantxetako izan. Eta kontu guzti hauek ekarrita, saiatuko gara, bestelako dosi positiboak ere gaur ona ekartzen, ez ahaztu gaur irratiaren eguna dela, badakizue, maitatu irratia, bizi irratia, biztu irratia. From the heart of Bed-Stuy, W-E-L-O-V-E. Ikusita nuka, amodio eta gorrotoa, askoskoetan tatuaturik, baina ukabilka, ibiltzeko, atzak jantzi behar dituzu, eta pasutan, amodioarekin, bestetan aldiz gorrotoarekin, eta pasutan, amodioarekin, bestetan aldiz gorrotoarekin, horrelakoa da, bizitza, egintzazu, behar duzuna, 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 bati horixe da, gustatzen zaidan mugimendua, raparekin dantza orduko, dina berezeko txaskero, bakizauko, utzi zuela, jakitean ez zaigu harrituko, bati raparekin, gustatzen zaidan mugimenduarekin. Aguraingo irudiak ziren horiek eta zer esango dizugu Euskal Herria honezkero inauterien azken fase horretan sartu dela, Mielotxin ere erreko dute lantzen tira. Guk agurain hautatu dugu gaurkoan, Euskal inauteriak, herri inauteriak, frankismo garaian debekatuak izan zirenak eta pandemia garaian etenaldia izan dutenak. Bizi-bizirik eta zer esango dizugu Euskal Herriare bizi-bizirik antzematen dugula inauteri garaiotan. Gerena, agur, txolekia, zuririkitenea metxiko zuenak, iho, zen erditik, bostetan elkideita da zun asperena, zizgerotik, izin iztristerik, alabonak, ez eta eririk, arrozez besterik. Hace unos años sí, hace 4 o 5 años estuve ahí andando. Bazterrak gertatzen, txoriak
Eta Azpeitian ez da izango ez txarangarik, ez sokamuturrik, ez mozorro lehiakitarik, ez gaur, ez da atzoko egunean ere. Izan ere, bi emakume eraso dituzte, Azpeitiako inauterietako elegante egunean, eta erabaki arraza izan ez bada ere, azkenik bertan bera utzi dituzte inauteriak. Emakumeari hor egiten dioten emakumeei, babesa emango diogu. Eta prebentzio eta sentsibilizazio lanean jarraituko dugu. Eskerrik asko. Ez da erabaki bat ere erraza izan, Nagore Alkorta alkateak azaldu duenez, bera izan du buru elkartaratzeak, baina herritar ugarik bat egin dute deiarekin. Azpeitiko udalak bere gaitzespen gogorrena azaldu nahi du gure herrian gertatutako erasorien aurka. Emakumeen aurkako indarkeria egiturazko arazo bat da. Eta emakumeak kontrolpean eta mendean izatea da haren helburua. Indarkeria hori ez da ekintza bakartuen edo azaterik gabeko gertakarien emaitza. Eta Tolosaragoaz segiden, izan ere, inauteri hauek kapitulu beltzak utzi dizkigute, azken egun hauetan 16 urtego gazte bat larri zaurituta igande goizaldean, Ertzaintzak egindako kargaren ondorioz. Bertan jasan zuen inpaktuaren ondorioz, begia larri zauritua du, gaurko egunan gainera horri buruz berri gehiago izan dugu. Irudiotan ikusi ahal izan duzuen bezalaxe, jendez lepo zeuden kaleetan erabaki zuten ertzain hauek, karga hau gauzatzea, ondorioa bertatik igarotzen ari ziren gazteak zauritzea, 16 urteko gazte honen kasua dugu agerian. Tira, guzti honekin zer, naiz irratian gaur zauritutako gazte 16-aren senideek azalpenak eman dituzte, eta ikerketa zabalik egon arren, harrituta zur eta lur nolatan gertatu zen poliziaren karga hori inondik inora halakorik egin ezin zitekeen tokian. Berak kontatzen du, beraiek zijoaztila kale batetik bestera, lehenengo karga entzuten duela, korrika hasten dela mundu guztia eta beraiek bai korrika hasi zirela, eta bigarren karga entzuten duenen, zuzenen korrika zikola golpe batek eman ziola, sentitu zula golpe bat begian da sekor hori zala lurre. Lurrean zeola laguntza eskia zitala, antzebilen beste gazte batek altxazula lurretikan, eta bere lagunak ere beakintzo dela. Altxa zutela, zila bat, banko baten eseri zutela, eta seitu ambulantzira eta etxera iruzte. Ertzainak deitu zigula guri, goizian, esan ez, galdezka berze museoan beha galdetu ziguten, beraiek kontatzen digute, liskar batengatik hasten dela, eta batematek erabakitzen dula, etako batek kargatzea zala hobena. Baina gure aldetik harri-harri iritzete digut Tolosako inauteriak ezautzen baituzu gertuz, zenbat jende maiten da igande gauean eta horrako erabaki bat hartzea harri-harri iritzete digu. Atzo komunikabidetan eta hainbat komunikabidetan ateratzen liskar baten ondorioz gure senidea dagoela golpe batekin eta argi utzi nahi dugu gure aldetikan eta liskarren ez daudela beraiek. Handi ze pasatze ziala, Tolosako inauteritan jende guztialeko guztietan ibiltzen dela eta etzeola beha liskarrean. Osea, tala antzebilen pertsona bat. Eta nik ustete beraiek ere garbi dakatela hori. Komunikabideetan dena estaltzen saiatu arren, jadanik alfobrapean hauts gehiegi ezkutatu dute. Udariak hipotzea ondordaindua dagoen sistema, edo nonak
baita ere, uztailaren 13an hartu dugu erabakia, guk beti izan genuen argi dokumental hau lortu zituen babesengatik gurea zala, eta, agien ez genuela zinema komertzialetan estreinua egingo, baina horrek bazeukala helburu bat, eta hori zala, astearte honetan liberatu alizateko, sarean jarriko dugu, YouTubeen jarriko dugu, nahi duenak ikusteko, eta, ahalik eta gehien zabaltzeko. Karpeta urdinak dokumentala, torturari buruzko, Euskal Herrian gauzatutako torturari buruzko dokumentala. Esango dizuegu, 11ak eskaini dizuela, duela astebete izan da hori gainera. Euskal Irrati kate, telebista kate publikoak horretarako eskubideak izan bazituen, baina ez ditu baliatu, beraz YouTube kanalean izango da aurrerantzean ikusgai Karpeta urdinak dokumentala. Ez dugu ahaztuko, gaur torturaren aurkako eguna izanik asko eta asko izango direla, honi buruz bere oroitzapena edota gertakarien azpimarra izango dutenak. Izan ere, ez dugu ahaztuko, torturak Euskal Herria goitik bera markatu duela, ez bakarrik azken hamarkadotan, baita frankismo zein gerra zibilaren garaietan ere. Bazan 2016an inguruan, eta nila giza eskubideen inguruan lan egiten egin nintzen, batez ere Euskal Gatazkan inguruko lanekin. Eta goatzen naiz herriko persona bat, bai ari zela proiektu hortan parte hartzen, eta denbora guztien esaten zian, Ander, hau ikaragarri izango da, honek den aldatuko du, Ander, ikaragarria da egiten nahi gana, Ander, eta egiteko batean esan zian, Ander, aurkezpen egingo da, eta gonbite bat dauka zuretzat, nahi modu zuet horri ikustera. Eta nire goatzen ez, amets gaizto okerrenak asko gatikan superatu ziala. Osea, desborda bintzian hangoak. Eta, aten nintzen sensazio batekin esanez, bale, hau garai baten amaiera da, informe hau egina dago, jauka ezina da, eta honek gauza asko ekarriko dizkitu. Beste erreparazioa, eta egia baita ere, eta gizartaratzea. Eta konturatu nintzen, gauzaiak ez ziala etortzen. Eta nolabait ulertu nuen, ez informea egin zutenak, baina informea enkargatu zutenentzat, bazirudien ura amaiera zela. Objektiboa zala informe hori egitea. Eta beste aldetikan ere gizartea etzela kalera ateratzen eskandalizatua, informe hori irakurtzeko oso komplikatua darako. Eta hor, hartu nuen garai hortan ukan amorru guztia, eta esan nuen, bale, borduan dokumentala egingo dut, saiatzeko informe horrek esaten duena kalera eramaten. Normalean gatazka baten amaiera osasuntsua egiteko, edo ahalik eta osasuntsua gatazka baten barruan, izaten da behatoki bat egotea. Eta behatoki batean, bi parteek jartzen dute egindako guztia eta onartzen diote besteari mina. Eta hemen min bat ez dago errekonozituta, ez behintzat gizarte mailan. Nik beti jartzen dut adibide bera. Imagina ditzatu dugun hemen egon diren eta beste erakundeak egin dituzten ekintza guztiak, sozializazioaren sufrimendu guztia, egin diren barrabaskeri guztiak, eta egingo bagenu informe bat, jarriko bagenu sigillo bat, eta ez bagenu berriro hortaz hitz egingo. Ez, gai horiek eskola eraman behar dira, gai horiek memoriala behar dituzte, jendeak ezagutu behar ditu berriro ez pasatzeko. Eta nik uste dut gizarte honek, tortura daukan dimentsioekin eta torturatu guzti horiei, bai zor diela sinusten zaituztegu bat. Bai, dokumentala egin dut, baina ez dakit niri dagokidan zabaltzelan prozesu hori egitea. Eta orduan hor daukan nik apur bat sensazio gazi gozoa. Baina, hortarako gaude, eta hortarako botako dugu orain 11 telebistan, eta baita ere, otsailaren 13an hartu dugu erabakia. Guk beti izan genuen argi dokumental hau lortu zituen babesengatik gurea zala. Eta, agien ez genuela zinema komertzialetan estreinua egingo, baina horrek bazeukala helburu bat. Eta hori zala, astearte honetan liberatu alizateko, sarean jarriko dugu, YouTubeen jarriko dugu, nahi duenak ikusteko, eta, ahalik eta gehien zabaltzeko.
horri, isildu horri, erantzun bat emateko, ez? Eta iruditzen zait, liburu honen erantzuna, liburu hau erantzun hori izan daitekeela, ez da bere osotasunean osatuta egongo noski, baina bada nolabait erantzun minimo bat edo Gipuzkoako osotasuna hartzen duena bere kontutan, ez? Eta, aparailu frankista hori, errepresioaren aparailu hori kontutan hartzen duena. Ai gaua, zer dezu isiltasunean. Munduko beldur, gorroto, injustizia eta gaiztakeria guztiak salatzen zituen abesti horrekin. Eta gogoratu naiz abesti honekin, gure herri txiki honetan emakume eta neska askok pasa dutelako gau beltza. Beraien bizitza eta beraien gorputzetan. 1926 urtean hasi eta diktaduran. Zergatik eta demokrazia eta askatasuna defendatzeagatik, zergatik eta emakume izate hutsagatik. Beste reizigers, helaas moeten wij u meedelen dat u betrokken bent bij genocide. De Nederlandse regering gebruikt uw stem en uw belastinggeld om Israël militair, politiek en economisch te steunen bij de vernietiging van Gaza en haar bevolking. Palestinaz hizketan segitzeko aktualitate lerroetan segi dezan ahalegin handia egiten ari da Palestinako komunitatea eta palestinarrekin elkartasuna duten mundu mailako erakunde gizabanako zein bestelako ordezkari zibilek. Tira, gauzak honela ez dizuegu albiste honik ekarriko, izan ere txikizioak ez du inolako mugarik, gaur Al Jazeerako kazetari bat nola txikitu duten ikusi behar izan dugu sare sozialetan, ez dugu irudirik ekarri, gogorregiak direlako edo nola ere gogortasuna zoritxarrez zauritutako lagunetan bakarrik ez da ikusten, baizik eta bizilagunengan eragin daiteken terrorean. Ikusi besterik ez, Khan Yuniseko ospitalean babes bila joan diren palestinarrak bombetatik iesi zer entzun behar duten, tankeak gerturatzen, erasoan eta gainera beldurrezko mezuak zabaltzen, animaliak bezala tratatuko dituztela iragartzen. Isabel Ordua naiz, basozaina naiz, baina hemen Zubirin lan egiten dut, Aezkoa Kintorraleko demarkazioan. Urte asko eman ditu basoa zaintzen. Ia esan daramat 23 urte, eta sartu nintzenean, izan nintzen 3. emakumea. Orduan arraroa zen, emakume bat sartzea. Klasean bakarrik ginen 3 emakume. Orduan beti egon naiz gizonen artean,
hemen erroko langileak etortzen ziren eta hasi ziren emakumeak sartzen eta orduan emakumeak etortzen dira, baina ez da ohikoa, ez? Oinak lurrean dituenak duen ziurtasunaren adorez, eta gora egiten du ahalduen guztietan, baina ez du ezer ikusten. Tik, tak, tik, tak, irri bat, keinu bat, malko bat, asperen bat, desio bat, amets bat, bizitza bat. Denbora arnasa da eta itolarria, lasaitasuna da eta egonezina. Denbora maitasuna da eta mina ere bada. 40 minutu lokutorioan, zizta da. Tik, tak, tik, tak, oiukatu gura dut. Noiz etorriko zara? Eta entzun duzu, 40 minutu zorratzaren pean zenolako zizadak jaso daitezken, baina era berean zenolako garrantzitsuak izan daitezken. Tira, min guztiak arintzeko modua bada doinuz laguntzea, doinuz goxatzea eta doinuz elkartasuna eraikitzea. Ez du mugari gainera elkartasun honek, aurtengo 40 minutu rokek badu eta kutsu berezia, baina goazen pixka bat ikustera zenolako garapena izan duen Durangon jaiotako elkartasun jaialdi honek. Ibil gine pixka pentsetan jaialdi moduan ze aldarrikapen edo ze presio einal ginun kausa honetan, ez? Eta pixkat badam ekartzea okrodiak Fermin Muguruzan bitartez, berak induzko zubilan hori, eta helburu nagusia da elkartasun, gure elkartasun jaialdi bat izan da, elkartasuna adieraztea da helburua, baina bai Israeleko estatua seinalatu eta sarraski honen aurrean jarrera irmo eta presio jarrera bat. Horiek beraz antolatzaileek aipatutakoak, tira, Añez Bañosek aurreratu bezalaxe, Fermin Muguruzaren laguntzare izan dute antolakuntza honetan, eta aurten Palestinari elkartasuna adieratzi eta era ezberdinetan gainera. Bertan parte hartzen ari dira gainera, Palestinako belaunaldi berriak honezkero, Palestinartik urrun jaiotako palestinarrak. El sionismo siempre fue muy minoritario dentro del judaísmo y, por supuesto, la oposición al sionismo no tiene nada que ver con el sionismo. Hoy en día no es solo que, como es evidente, la mayoría de los judíos no sean sionistas, sino es que seguramente la mayoría de los sionistas ni siquiera son judíos. Igual que en un primer momento podían ser gente que se considerara judía en un sentido cultural, pero no religioso, hoy en día la verdad es que la mayoría de los sionistas son más bien cristianos evangélicos de iglesias turbocapitalistas que tienen sede en Washington. Bai, ikusten duzu, 40 minutu rock ornituta datorrela, datorren otsailaren 24an ospatuko dela, eta honezkero, martxabetean, badakizue, bolondrez lana izaten dela hau. Azkena izango ote da, tira, hori ere urteroko leloa izaten da, bestela beste nolabaiteko nortasuna eman da ere, ziur asko eta askok izango luketela gogoko urteroko hitzordu hori betetzea. Tira, honekin heldu gara, gaurko hastapenera, bukaerara, hobe esan da, badakizue, hemen egunero izango duzuela, kolpez kolpe, antenatika, albistegi, ezoikoa, azidoa, fidagarria noski baietz, eta esandakoa, bihar ere hemen izango dituzue iluntzean bueltan, eta nahi eran barriz, badakizue, YouTubeen eta beste bat tokitan aurkituko gaituzuela. Mila esker, hor bestalen izategatik beste behin ere, gabon pasa. وملياردات الدولارات عشان نعيش في شتات وملياردات الدولارات عشان نعيش في شتات مين إرهابي كلفتنا يا دوب قرشين غنوها في اللد في دمشق وبعين الحلوين وملياردات الدولارات عشان نعيش في شتات وملياردات الدولارات عشان نعيش في شتات لا نبي في قومها لا تقاوم بتفوت محاكم ما حد حيستقبلها
لك فقرة بيحذفوك فقرة ما الطماطم مواطن ومغلوب عمري يا ساتر بغني والاستاد مطفي أفيون الشعوب قرض البنوك أسكر ديون ولا حارب لأرضي في الشتا بيزلع هالبلد كله تطيز على هالبلد فريز خريف يا ولد شو نفلش هالبلد جدد البلد حتلن البلد كسر طابوهات لتحسمس على البلد كشف على البلد شلح البلد سبرينج از كامينج فشمس البلد أبو تريكة ممنوع أشرف فياض مجلود فقول لي يا ولد مين يكنس البلد وملياردات الدولارات عشان نعيش في شتات وملياردات الدولارات عشان نعيش في شتات مين إرهابي كلفتنا يا دوب قرشين غنوها في اللتفة دمشق بعين الحلوين وملياردات الدولارات عشان نعيش في شتات وملياردات الدولارات عشان نعيش في شتات بلا دول بلا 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 ممتلكات بلا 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 مسالم مثل الصوفي والبوذي لا تواخذون انا مش مزوخي قصفوا 100 بظرف شهر فك يوغا ما عاد يكفيني صمودي تخيل الي جيوشي نفودي تخيل صورتي على نقودي عباية كلها خيوطي مش عباية جوتشي جوتشي طردنا نوال من البلد عرضنا وندر وومن بالبلد شايف النفاق يا ولد شو نفلس هالبلد لا تقدس هالبلد عزر البلد افتح شبابيك وعزل البلد نظف البلد زين البلد سبرينج از كامينج فميل على البلد بكلثوم راح والعقول تحت فقول لي يا ولد مين يكنش البلد